Egun on denoi, ongi etorri. Gaurko honetan, bigarren topaketetako bigarren saio honetan, nahiko maratonianoa bihurtzen ari zaizkigu ja orduak, baina haintxe gure txanda dator. Gure txanda honetan, hezkuntza digitalaren bigarren topaketa hauetan, eragile ezberdinak hau movida guzti hau osatu dugun eragile desberdinek, aditu ezberdinek, administraziok, profesional, arduradun ezberdinak, zuzendaritzak, alegia, jende pilo batetik jasotako input guztiak laburbildu eta gaur egungo eskola digitalaren, euskal eskola publikoaren digitalaren ikuspegi orokorra eta gaur egungo instantanea nun gauden, zer egin den eta nora joan nahi dugun aurkeztu nahi dizuegu. Horretarako Xabier Tabillok guzti hau zehatzen aritu ginean, osatzen aritu ginean, otu zitzaigun olako, bueno, zea nausi bat, ez da, bertan ondo argitzen den kontzeptua. Euskal Eskola Publikoaren ikuspegia kompetentzia digitalaren gaian. Ba, zalantzarik gabe, epe motz eta ertainari begira, gure eskolek erronka garrantzitsuei aurre egin behar diete, eta honen aurrean, hezkuntza digitala ardatz nagusi bat behar du izan, eskola publiko berri eta berritzaile baten ereduan. Bai, nik uste dut oso interesgarria izango dela, hori pixkat argitzea ere. Guk digitalizazio prozesua lotu behar dugu beste prozesuekin. Bestela, era isolatu batean geratu daiteke. Eta uste dut, garrantzitsua dela, azpimarra jartzia, hain zuzen, eskola publikoaren berrikuntzaren ardatza, estrategia, herramienta bat izan daitekela. Guzti hau nondik sortzen da, iritzi hau nondik anosatzen dugu. Lehen aipatu alipatzen genuen gure barruko barne bileretan, hau ez dela nola definitu. Ez da, asmakizun bat, ez da, momentu batean otu zitzaigun zera bat, ez. Guzti hau dator, adituen iritzietatik sortuta, adituen iritziek osatuta. Zalantzarik gabe gure arteko eztabaida konstruktibotik sortua. Horretarako egiten ditugu ekintzak. Guztion aldetikan elikatzeko eta aberasteko gure iritzia. Eta guzti hori, zalantzarik gabe, eragile ezberdinen elkarlanaren bitartez. Eta guzti hori, iritzi bat osatzen dute, eta iritzi horren hildo nagusiak, askoz ere zabalagoa den dokumento batean osatzen ari gera eta lanean ari gera hortan, baina aspektu nagusienak xehetu nahiko genituzke oraintxe. Inigo, hain zuzen, nik esandakoaren hildotik, ez dut oso garrantzizkoa dela konturatzea. Hemendik aurrera eskola publikoak egin behar duen ibilbidea behar duela, ez bakarrik administrazioaren goitikean berako ikuspegi hori, baizik eta beste bide lagun anitzak behar ditu. Eta hain zuzen digitalizazioa da, hain zuzen bide lagun anitz horren, komunidade berri horren adierazlea. Beraz, atalez atal txiki-txiki eta laburra aipatuta, kompetentzia digitalak zalantzarik gabe eta ezinbestean ikuspegi inklusibo bat behar du Euskal Eskola Publikoan. Bertan, kompetentzia hau disiplina guztietan txertatu behar da. Ez da IKT espezialisten espezializazio bat, ez da aditu talde baten lan bat, ez guztion, irakasle guztion, eta maixo maistra guztion, bete behar bat da. Eta gure eguneroko jardunean txertatzen jun behar deguna. Hori jakina da, eta egiten ari gera, baina bide horretan jarraitu egin behar dugu. Ezinbesteko gaitasun digitalaren ikuspegi inklusiboa, beste behin, nola ez, gutxieneko kompetentziak lortzeko eraguzpenak dituzten ikasleen gaitasun digitala garatzea ziurtatu behar duena. Arrazoia daukake, Inigo.
uste dut azpimarra jarri behar degula, esaten dugunean inklusiboa, hor badagoela nolabait ere ikuspegi teoriko bat, pedagogiko bat, eta beste bat operatiboa dena. Eta hain zuzen, konkretatu behar da ikuspegi inklusibo hori, hain zuzen gure ikastetxetan, aplikaten ditugun, indartzen neurrietan, aniztasunari aurre egiteko programetan, hain zuzen guria egin behar dugu. Digitalizazioa, hain zuzen prozesu horiek hobetzeko, prozesu horiek aberasteko. Eta bereziki, ikaslearen arreta personalizatua, oraindikan indartzeko. Ta, nola ez, zalantzai gabe, kompetentzia digitalak badu bere ikuspegi kurrikularra. Eta hor, jakina zaizkigu, zeron hori ja, lege zeretatik dator zuzenean, ba, norbanakako eta informazio eta komunikazioa sustatu inbar duna, gizarte eta instituzioko komunikazioa sustatu inbarko duna, edukien sorkuntza eta hobekuntzan landu egin behar deguna, segurtasuna eta osasuna kontutan hartuko duena, eta berrikuntza metodologikoa sustatuko duena. Baldin eta planteamentu digital orokor bat egiten balin badugu, nun azkeneko elementu hori bilduta izango ez duen, gaizki arituko ea. Esperientziatetaki, gaur entzun ditugunak eta atzo entzun ditugun esperientziatetek hori argi gelditzen da. Ze garrantzizkoa den ikuspegi hau? Aizu zen, ez dugu planteatzen ikuspegi kurrikularra digitalizazioari dagokionez bakarrik eskola mailan, baizik eta gure ikasleak bizi behar duten informazio eta komunikazioaren gizarte horretan hobeto integratuta egoteko. Hain zuzen, gai izateko, nolabait ere, ba, ingurune guzti horrek, ingurune sozial guzti horrek eskaintzen ditun gaur egunean aplikazioak, web sistemak, komunikatzeko tresna berriak, beriak egiteko, eta orduan benetan, benetako hiritarrak, hiritarrak esan edo, urrengo mendeko hiritarrak sortzeko. Ondo, guzti horrek zer behar du, zalantzarik gabe, guzti horrek behar du, eskola publiko ekintzaile bat. Behar ditu beste gauza asko, zalantzarik gabe, ondo ornituta egotea, zalantzarik gabe, ondo babestuta egotea, zalantzarik gabe, ondo finantziatuta egotea, ondo formatuta egotea. Baino, guzti hori emankorra izango da baldin eta eskola publiko ekintzaile bat balin badu. Hazi hori, hazi horiek ernetuko dira baldin eta beheko lur hori ondo ongarrituta balin badago. Eta faktore guzti horiek osatuko dute ba benetako produktu egoki bat. Ze garrantzizkoa den, hain zuzen, masa kritikoa onditzea. Zenbaitetan ikusi dugu gure ikastetxetako berrikuntza proiektuak geratu direla epeluzerako begira bezala. Batzuk sartu dira, jarraitzen dute hobetzen. Beste batzuk, oraindikan beti zalantzekin. Eta gehiengo bat, oraindikan urrutiago. Digitalizazio prozesua izan behar du hain zuzen, oinarrituta, hain zuzen, denon artean, bultzada emanez, masa kritiko hori handitzearen helburuarekin. Horregatik oso garrantzizua da, hain zuzen, denok, bakoitza bere neurrira, ikastetxeko digitalizazio prozesuak diseinatzea, laguntzak bilatzea, lehendikan ja sartuta daudenen, eta baita ere, aholkularitza zerbitzuen aldetikan. Diseinatu behar ditugu gure digitalizazio prozesuak. Erritmo desberdinekin, gure neurrira, guk dauzkagun nolabait ere ikasleen ezaugarrietara begiratuta. Parzialak izan daitezke, hasieran, baina angrin hori sustatu behar dugu. Eskola publikoak ezin du berez, bere inertziagatik, haustura digitala oraindiken indartzea. Eraldatzaileak izan behar geha, baina denak batera. Aipamen txiki bat, aurkezten ari geran hau, aipatu dugu, badator nunbaitetik, momentu honetako ikuspegi instantaneoa da, eta zalantzarik gabe, prozesu baten jarraipen bat da. Prozesu hori garrantzitsua da. Prozesu horretan, elementu ezberdinek input
positiboak ematea ezinbestekoa da. Zeren horrela, sortuko dugu proposamen aberats eta gure neurrirakoa egindakoa. Garrantzitsua da, Xaberrek aipatu du, guztiok mugituko gaituena eta guztiok bideratuko gaituena. Kide batekin leno aipatzen egon du naiz, zalantzari gabe, eta gaur ikusi dugu, badaude zentro batzuk, arrunt aurrera doa zela, zalantzari gabe. Eta hoiek sustatu egin behar dira, ezin bestean. Hoiek elikatu egin behar ditugu, ze beraiek egite dute, pioner lan hori, ez da? Baino, atzetikan bagaude beste, hainbeste, nun baita ere behar dugu. Analogia txiki bat egin dut. Eta, hoi da, karreretako zea bezala, ez da? Zu maratu iraguten zea, edo, Leobia Donosti, edo, hainbat, eta hainbat, azken aldean gehiegi egiten nari diren hoiek, argi dago. Txalo zaparra da, lehen da biziko egunei. Adeitasunezko txaloak, bigarrengo berreunei. Eta azkenean doazen hoiek, mingaina kanpoan uri gabe, hoiek behar dute sustatze lan haundiena. Hoiek lagundu egin behar ditugu. Bai? Eta kontzeptu horrekin, gaurko proposamena, kontzeptu hori kontutan hartuta dihua. Eredu teknologiko malguak. Esta gutxieneko erronka, pentsatu, nondikan gatozen? Eskola 2.0 eta aurrekuak beti izan dira eredu berdina denontzako antzekuak. Goitikan bera diseinatutakoak. Orain aniztasunera goaz. Hemen gure topaketak lekuko. Zuma plataforma, ze aukera desberdinak, nabiter ulertzeko irakaskuntza. Aniztasun hori kudeatzea izango da gure erronka. Prestatu gaitezen hortarako. Norbait pentsatu beharko du ere aniztasunari hori aurre egiteko zuzendaritza taldeak, IKT dinamizatzaileak, irakasleak orokorki, koordinatzaileak eta bar, jaso behar duten eta jasan beharko duten lan sama. Askotan, botatzen dira ikastetxetara proiektuak kontutan hartu gabe gero, norbaitek egin behar dula lana ikastetxetan, norbaitek asumitu behar dula kudeak eta lana, eta horrek ere beharko dula ere neurriko murrizketak, dedikazioa. Ezin duguna da berrikuntza, bota eta bota, ikastetxetara kontutan hartu gabe gero, behar bada operatiboak bihurtu behar ditugula prozesuak. Beraz, aldaketa, ikastetxetan eman diren aldaketekin, beste aldaketa batzuk ere sortu behar dira. Eta oso garrantzizua da kontutan hartzea. Ederki, heldutasun teknologikoa. Heldutasun teknologikoan bi aipamen nagusi ditugu. Ikastetxen teknifikazio momentun ez da nahikoa, agerikoa da. Salto bat eman behar dugu. Teknologien erabilera irakaskuntza ikaskuntza prozesuetan txertatu egin behar ditugu. Txertatzen ari gera, badaramago denbora bat hori egiten, ari gera egiten, baino erronkak aurrean ditugu eta jarraitu egin behar dugu. Modu koherente batetan, eta gero baliabide digitalak, onak eta hobeak, eraldaketa metodologikoaren bide lagunak dira. Guztien gandik jaso ditzazkegu inspirazioak, eman behar ditugun pausuak emateko. Eta eman behar ditugun pausu horiek modu koherente eta refleksibo batetan gure errealidadea, gure zentroetako errealidadeari begira neurrira egingo direla. Orain arte, egindako, emandako urratsak, naizta diseinuak, askotan diseinuak egiten ditugunean, IKT ikastetxe heldutasuna, diseinua perfektua. Eta gero, aplikazioan ematen du indarra galtzen ditugula, bidean uzten ditugula, zenbait aspektu garrantzizu. Egia esan, heldutasun teknologikoa eraman baldin bada, zenbait ikastetxetan izan da bere teknologizazioa betzeko, ekipamentoak hobetzeko. Baina benetan lortu dugu hori jartzea hain zuzen aldaketa metodologikoaren zerbitzura. Zergatik anikate ikastetxe heldutasunaren ereduan hori zegoen aurre ikusia. Beraz,
Bestea, atzera utzi gabe eta onartu egin behar da ere, ba, hor aurrerapenak eman direla, uste dut azpimarra, orain tokatzen dela azpimarra jartzea hain zuzen, lortu ez dugun horretan. Diseinuak hor daude, diseinuak hobetu daitezke, egokitu daitezke, baina egiten baldin baditugu dira gero betetzeko. Eta hor, dena gaude implikatuak. Hor bai, komunidadearen zentzua hor ikusten dela, ez da? Indar gune bihurtu behar dugu, hain zuzen, diseinatzen ditugun programa estrategiko hauek indargune eta denon parte hartzen. Oso garrantzitsua da, beti daukago tentazio bat, eta da, diseinu bat, guaindikan, era bat amaituta ez dagoenean, prozesuak amaituta ez daudenean, beste diseinu bat jartzen dugu. Kontuz. Resetear konstantemente, uste dut, estilola egokitu bai, gero aipatuko dugun bezala zenbaitetan, baina gero, bete bukaera gaina. Orain, datorrena, litzateke, bueno, olentzer hori gutuna edo erre emago, bueno, jarri zazue, nahi zuten irudia, baino zenbait pragmatismoaren ikuspuntutik, ez, bai, guztia oso polita da, atzo ere aipatzen genuen horri buruz, aipatu ez dutena, bale, dena bikain, dena osondo, bai, baino ike, ez da? Eta zer eskatzen da? Ba, gure aldetikan, pausuak aipatu degun koherentzia horren baitan eman ahal izateko, zenbait punto ezinbesteko definitzen ditu. Agenda bat agertzen da, bi daude, zenet, batean guztiak sartzen ez diren ez, bi gutun idatzi ditugu, bai? Orduan, lehendabizikoa, zalantzarik gabe, eskola publikoaren digitalizazio planifikatzearen beharran hausnartu. Eta lan horretan, hau ere, hausnarketa horren parte da, bai? Hausnarketa hori. Detaile bat. Gauzak idazten dira, askotan ez dira iristen gure ezagutzetara, baina idazten dira. Badaude programa diseinatzaileak. Europan, agenda, Europako agenda digitala. Gero estatu bakoitzak egiten du beria. Guk izan genuen PESI 2010a, ez dakit norbaitek irakurri zuen. Osorik. Eta norbaitek ebalotu aldu, lorpenak ebalotu alditu. Oain bai, badaukagu Euskadin 2015eko agenda digitala. Zoritxarrez, guk ez gea ikusten horretan. Ez eskola publikoa eta ez derrigorrezko hezkuntza. Ez gea ikusten. Bai enpresak, bai lanbidezik eta ondo dago. Baina eskola ematen du beti bigarren mailan geratzen dela. Guk une honetan bakarrik argi daukaguna da. Egin daitezke horlako diseño instituzionalak, eta plan instituzionalak. Baina eskola publikoak behar du bere agenda digital propioa. Eta agenda digital propio horren ezaguarrien artean ni jarriko nuke. Nondik angatoz? 2.0. Zer izan da eskola 2.0? Amaitu gabeko programa bat. Bailen eskuntzan, bigarren eskuntzan. Ez aldego amaitu behar? Sartu behar geha beste diseinu batean hori amaitu gabe? Amaitu dezagun. Behar bada gaurko parametroen arabera. Gaur, badaude, beste zenbait teknologia, aurrerapen, aplikazio eta bar. Amaitu dezagun. Prestatu ditzagun gure ikastetxeak nolabait ere erronka berrietarako. Azpiegituren plan bat behar dugu eskola publikoan. Ikastetxe guztietara zabalduko dena. Ikastetxe guztiak prestatuko ditugunak erronka berrietarako. Nola hasiko gea gailoa sartzen ikastetxetan, ez badaukagu ingurune guzti hori ja bermatua, probatua eta optimizatua. Beraz, hau ez da la carta a los Reyes Magos únicamente, baizik eta benetan behar degun zerbait. Bai. Eta hementxe, bide horretatikan, iritzi hildo horretatikan, hor ikusten dugu, ezta? Egin deguna
eta planifikatzen den hori hausnarketa, eskola 2.0-en eragina diagnostikatu eta ebaluatu, ezartzen prozesua osoa gauzatzeko, inklusio digitalen plana garatzeko konpromiso instituzionala, haustura digitalak ekiditzea eta ekitate digitala bermatzea. Konzeptu oso importantea dau, zalantzai gabe ondorengoa. Konektibitate fidagarria ezarri behar da ikastetxe guztietan. Irakasleriaren kompetentzia digitalaren markoa erabaki formakuntzan inbertituz, ebaluazioan inbertituz, eta akreditazioak gauzatuz. Ikastetxetan egiten ditugun aurrerapenak formakuntzan oinarrituta neurtu behar ditugu, jakin behar dugu, irakasleok ze aurrerapenak egiten ditugun eta zertan. Konstienteak izan behar gea gure aurrerapenetaz. Sortu behar dugu hain zuzen sistema bat, hori aukera emango digu. Hor daude, berritzegunen papera izugarrizia da, baina ez bakarrik era isolatu batean prestakuntza emateko, baizik eta gero ere konstientia egiteko irakasleriaren prestakuntza. Eta baita ere, bilatzea nola baita ere, dauzkagun inguruan dauzkagun ere aurrerapenak, ikanos eta olako ereduak, behar bada batzuk ezagutuko ditugu, baina hori zabalduin behar da. Zer da, ezagutza, ez da bakarrik ikastaro batera jutia eta esatea, nik entzun dut, gehiengoak entzun du, badaki zertaz di joan, zabaltze prozesu hori ere eman behar da. Beraz, hor ditugu beste zenbait erronka garrantzizuak benetan gure aurrerapenak, konstientiak eta reala bihurtzeko. Azkena. Ta jarraian, zalantzari gabe, zentroen autonomia ekonomikoa ikusi ditugu. Enpresa ezberdinetako modeloak ze bidetik handoa zen, azpiegiturei begira, finantziazio sistema ezberdinei begira, zenolako autonomiak ditugu zentroak horrelako erabakiak hartzeko. Noraino, sar gaitezke horran zalantzak sortzen dituen kontu bat da, bai? Beraz hori ere definitu egin beharko da. Lehen aipatzen genuen, nondik angatoz? Ez, administrazioak kontratazio, lizitazioaren bitartez, ekipatzen zituen ikastetxeak. Oraingoaz, beste muturrera, eraman nahi gaituzte beste muturrera. Ez, beka sistema bat jarri, eta beste guztiak geratzen da ikastetxearen menpe tardurapean. Kontratazioak eta erabakiak eta bar. Kontuz. Guk iruditzen zaigu jauzi kualitatibo importantea dela. Eta bilatu behar ditugula aldaketa hain handiak eta gainera sortu daitezkena nolabait ere fraktura soziala eta ikastetxen arteko haustura, bilatu behar ditugu denon artean negoziaketaren bitartez erdibideko formulak. Egon daitezke. Guk aipatzen dugu, era progresibo batian eman dietizkera diru laguntzak. Begiratu behar dugu hori ondo. Beka sistemaren konzeptua ere, errebisatu behar dugu, begiratu behar dugu, aber benetan horrek betetzen duen funtzioa. Baina importanteena da, negoziazioa. Eta gero, negoziazioko elementu eta parte hartzaileak argi definituta daude, familiak, zalantzarik gabe, zentroak, administrazioa bera, nola ez, eta hornitzaileak izango direnak ere, bai? Guztion arteko adostasun eta elkarlan batetik ziur produktu oso eraginkor bat eman dezakegula gure sistema publikoari. Bueno, eta hau oso laburra izan da, baina argi utzi nahi dugu gauza bat. Hemen, bildu geanak denok gehala eragileak. Denok gehala eragileak gogoeta eta hausnarketa prozesuietan. Denok gehala eragileak nolabait ere elkar ikasiz, elkarren gandik ikasiz, berrikuntza sortzeko. Bakoitza beren neurrira. Gure asmoa izango litzateke, gaurko perspektiba hauek, poliki-poliki eramatera, idaztera, baina baita ere zuen ekarpenekin kontatzea. Ekarpen honena da, hain zuzen, guk idatziko duguna oinarrituta egotea evidentzietan. Alegia, zuek ikastetxetan egiten duzun lanaren ja ondorioetan. Hau probatu dut, honek emaitza hona ematen dit. Hau probatu dut,
ez dito emaitza ona ematen. Horrako dokumentua nahi dugu, ebedientzietan oinarritutakoa. Hortarako, esperimentatzeko grin hori zabaldu inbehar dugu. Denogealako ere gileak. Eta hoxe da, Ana. Eskerrik asko, zuen atentzioagatik. Eskerrik asko.